Berezia izangoa, zatik, etorriko zaigu emakume ausarta dena, energiz betea, bea irundarra da berez, eta nahi du kontatu pixkat nola izatu genuen emakume hau, pixkat kokatzeko nola, ezta? Eta zergatik. Begira, orain dela urte batzuk, 19 izango zen, Esti eta biok egin genuen el treniko, bia berde bat, Bergaran hasi eta Lizarran bukatzen dena. Hor badago tramo potente bat, karreteraz aldezun egin, edo bestela pistaz. Karreteraz nola kamioi asko pasatzeko ziren, kusan genuen, guazen pistaz gora. Baina pista da potentea. Eta halako baten, deskanso baten, begiratu genuen bera, eta ikusten genuen emakume bat zetorrela baitare gure atzetik, bizikleta, eskutan zula baita, eta maldagora. Eta animatu genuen, venga, que ya puedes, que ya te queda poco, que ya estás, que te esperamos. Eta halako baten iritsi zenen, zer gertatuko den, eta euskeraz hasten dela izketa. Gure sorpresa, bueno. Eta azkeneko bi etapak beakin egin genitun. Eta hor kontatu zigun nola zeukan laguna, txuri izena, eta nola munduai buelta emana bizikletaz, 4 urtean, eta hor piztu zizaigun alako, emakume hau ezagutu behar dugu. Itzuli ginen, eta handik aneste betea Irunen emanaldi bat eman zuen, eta bere ganakun ginen. Eta liluratuta gelditu ginen Esti eta biok emakume honekin. Eta esagen, hau Oiartzunet ekarri behar dugu txuri. Eta Oiartzunen izautu behar dugu.